Salvemos el Perdón, INETEN, transformando la energía navarra, plataforma de pueblos y valles navarros, en favor de una planificación energética democrática, descentralizada, desconcentrada, justa y solidaria, frente al modelo oligopólico y especulativo imperante, nos movilizamos en defensa de la tierra, los recursos naturales y frente a la invasión de grandes instalaciones energéticas industriales en nuestros pueblos. Proiektu hori guztiak, gure lurrak, gure komunala eta kulturandasunak hartzen dituzten enpresa pribatuek sustatzen dituzte, ingurumenari, naturari eta pertsonei eragiten dizkieten kalteei erreparatu gabe. Nafarroako gobernua eta kapitala eskutik doaz. Txibite Andreak nekazaritza lur produktiboak babesteko konpromisoa hartu zuen, eta hala errepikatu zuen behin baino gehiagotan, errealitatetik urrun. Horren froga da, duela gutxi jakin dugula, Nafarroako gobernuak erreniega hegoaldeko makropoligono fotovoltaikoei emandako ingurumen bideragarritasuna, adioz eta Muruzabal udalerri txikietako paradigma erabat aldatuz eta penintxulako lehorreko lure emankorrenetako batzuk zakarrontzira botaz. Ez die kasorik egin proiektu horiek bertan bera uzteko eskatzen dugun milaka lagunei. Nafarroako gobernuaren hipokresia salatu nahi dugu. Ia 200 hektarea burdin eta eguzki plaka, 200 hektarea lur hil dira. Lurra hilda badago, ez du elikagairik ekoizten, eta ez bada elikagairik ekoizten, zer jango dugu. Energia berriztagarriko kilobatioekin elikatuko gara, jakina, ez. Proiektu txikitzailerik ez. Multinazionalen eta eskrupulurik gabeko enpresen esku dagoen transizio energetikoa salatzen dugu. Aurrezpenean, eraginkortasun energetikoan eta autokonsumoan oinarritutako eredu energetiko benetan jasangarri baten defentsan entzutea eskatzen dugu, lurraldeak, tokiko ekonomiak eta biodibertsitatea respetatuz, pertsonei mesede egingo diena eta ez, berriz ere, enpresei. Estamos aquí para defender la tierra y nuestro futuro. Exigimos al gobierno de Navarra que cumpla sus promesas y proteja los suelos fértiles. Nos negamos a aceptar una transición energética que sacrifica a nuestros pueblos, a nuestra agricultura, a nuestro mundo campesino, a nuestra soberanía alimentaria. Por eso le decimos al gobierno de Navarra, ez utzi lurra txikitzen, no arrasis nuestros pueblos. Gora lurra! Erreniega salva dezagun. Salvemos el Perdón.